Arabako Errioxako upategirik gehienek familia izaera dute. Hala ere, ekoizpen prozesua eta prozesu burokratikoa osorik kontrolatzen dituzte. Urteko sasoi guztietako mahasti lanak, ardo prestaketak, merkaturatze lanak, 11 zeregin dira, eta horrek ez die uzten upategiaren bilakaera eta kudeaketa enpresa ikuspegi huts batetik aztertzen. Gauzak horrela, Abrak, Arabako Errioxako upategi elkarteak, hitzarmen bat izenpetu du Taktio enpresarekin, aholkularitza estrategikoa eskaintzen du eta. Ines Baigorri Abrako gerentea dugu, eta Oskar Rodríguez Baz Taktioko ordezkariari, Ruiz de Viñaspre upategira lagundu dio. Aholkularitza honek egiten dituen bisitaldi ugarietako bat da. Bisitaldi hauek upategiaren edo aholkularitzaren eskariz egiten dira. Lehen iritziak trukatu eta gero, Inesek hitzarmenaren nondik norakoak azaldu dizkigu. Egia esateko, azken urteetan upategiek oso azkar evoluzionatu dute. Baina zera gertatzen da? Momentu jakin batean etenaldi bat egin behar duzula gogoeta egiteko eta aukerak non ari diren galtzen aztertzeko, enpresaren errentagarritasuna non galtzen den ikusteko. Ordezten ditugun upategirik gehienak euren kaxa dabiltza. Prozesu osoaz arduratzen dira, lehengaiaren jabe dira, produktua lantzen dute, eraldatu egiten dute, prestatu eta saltzen dute. Prozesu horretan guztian badago enpresa sendo bat. Baina enpresa horretan, hainbeste alor jorrakizun izan da. Ikusten ari gara ze, azkenean, enpresa bakoitzaren arabera, zenbait utxune badaudela, azpiegitura falta zaielako. Familia enpresa txikiak baina sendoak dira bai, baina aldi berean horrelako utxuneak dituztela ohartu gara. Akordio honi esker, enpresa horiek eskatzen zigutenari ia osorik erantzutea lortu dugu. Familia upategien eredua, Ruiz de Viñaspre kasu, sektorearen iragana, oraina eta etorkizuna da eskualde honetan. Ekonomikoki garrantzitsua izateaz gain, biztanleen bizimodua, kultura eta lurrarekiko atxikimendua babesten dituen eredu bat da. 3 elementu horiek funtsezkoak baitira Arabako Errioxan. Beharrezkoa da elkartetik defendatzen dugun upategi eredua zaintzea. Araba Errioxako indarra eta aberastasuna hori baita arlo guztietan. Gizartearen eta familiaren arloetan, belaunaldi errelebuan, eskualdearen garapenean, baina ekonomikoki soilik ez, naiz eta teorian garrantzitsuena izan. Horregatik, horrelako ekimenak garrantzi handikoak dira. Beharkizun eta utxune horiek bete ahal izateko, eta zer esanik ez, bizi ditugun garai zail hauetan. Galera horiek ahalik eta gehien minimizatzea edo enpresak errentagarri bihurtzea lortzen badugu, dauzkaten baliabideak optimizatuz, zeren batzuetan ez baikara oso ondo jabetzen non huts egiten dugun, helburua benetan ari garen lortzen. Kasu horretan, gure lanak merezi izango du. Oskarrek azaldu digu, Taktiok akordioari egin dion ekarpena zertan den. Abrarekin kontaktuan harremanetan ipini ginen, zeren azken finean bodegak, enpresak dira baita ere, eta guk aldaketak egiten ditugu enpresetan, hobeto juteko, eta hori da gure helburua, hori izan da Abraren helburua baita ere, eta horregaitik akordio hau. Akordio hau egin dira gero, hitzarmen hau sinatu eta gero, bodega batzuk etorri dira Taktioren gana, eta haiekin jarri gea harremanetan eta hasi gea dagoeneko lan egiten. Baina argi utzi nahi dut, guk ez dugula zerbitzu konkretuak beraientzako prestatzen, baizik eta guk juten gea enpresara, analisi sakon bat egiten dugu, eta gu ez gara juten bodegetara, enpresetara, beraien filosofia aldatzeko, baizik eta filosofia hori ulertzeko, eta azken finean enpresa hobeto juteko, ezta. Taktioren zeregina enpresa arlora mugatzen da. Aholkularitzak mahasti zaintzan edo ardogintzan ez du inondik ere esku hartzen. Enpresa asko ezagutzen ditugu, eta filosofia asko ezagutzen ditugu. Eta errazagoa da enpresa batekin lan egitea, enpresa hori filosofia argi bat baldin badauka. Eta bodegetan hori ikusten dugu, ezta? Ia bodega guztietan filosofia argi bat dago, lan egiteko era bat argi bat dago,
eta hori noski probetxatzen dugu gero enpresa hobeto juteko, ezta? Hori potentzialitate bat da, eta guk hori kontuan hartzen dugu, ezta? Ruiz de Viñaspre, Errioxa Arabarreko upategi tipiko bat da. Julian Ruiz de Viñaspre eta Txaro Alegreren familiek historia luzea dute ardogintzaren munduan. Upategi berria 2006 urtean zabaldu zuten, Guardia inguruetan eta Mendizerraren oinean. Jaioneri eta Ainoari jarduerekiko jakin-mina areagotuz joan zitzaien, eta gaur egun jarduerari dagokion guztia izugarri maite dute. Istorio hau 1920 urtean hasi zen, gure birraiton amonak ardoa Bilarren saltzen hasi zirenean, upategi zaharrean alegia. Gure proiektua berriz, 2006 urtean hasi zen, gure osabengandik banandu eta Biasterin hasi ginenean. Upategia hemen eraikitzea erabaki genuen enoturismoagatik, mendiaren oinean eta Biasterin egoteak halako abantaila bat ematen zigulako, eta gure mahastia Bilar eta Biasteri artean dagoelako. Mahatsa ekartzea erraztu egiten digu horrek, baita mahastirako joan etorriak ere. Bai, askoz errazagoa da negozioa hemen Biasterin bertan izatea. Haien mahastiak, Guardia eta Bilar aldean guztiak, ia kasu gehienetan tempranillo barietatea ekoizteko dira, eta kasu bakan batzuetan baino ez dute kanpoko mahatsa erosten. Egitekotan, senidei beti eta berme guztiekin. Amaren eta aitaren 2 mahastiak batuta, guztira 40 hektarea ditugu. Ardo beltza tempranilloa da ia 190 eta gainerako 110 grazianoa. Ardo zurian 100 biura da. Upategian guk geuk ekoitzitako mahatsa baino ez da sartzen, baina ardoa utapen batzuen kasuan gure osaben mahatsaz baliatu izan gara noizbait. Badakigu gure mahastiaren parterik onena zein den, guk geuk aukeratu duguna alegia. 100 urtetik gorako mahastiak dira. Guk hori bilatzen dugu, mahasti oso zaharrak, mahatsaren kalitatea erraztuko digutenak, kantitate aldetik gutxi eman arren. Urte osoan mimatzen duten lehengaiarekin, hainbat ardo marka eta hainbat ardo mota egiten dituzte. Iaz 2 ardo sorta genituen, bata Ruiz de Viñastre, kontseilu arautzaileak finkaturik dauzkan parametroak betetzen dituena, eta gero duela zenbait urte, RV marka hasi ginen merkaturatzen. 80 urtetik gorako mahasti aukeratu batzuk dira. Hartzidurak barrikan egiten dira ardo zuriaren kasuan, dolaretik pasa ondoren, zuzenean kupelera doa. Ardo beltzaren kasuan berriz, 2. hartzidura baino ez da barrikan egiten. Uztaldi bakoitzean, ardoarekin jolasten aritzen gara, mahatsaren kalitatea nolakoa den, upategian hartzen duen tanino kopurua zein den, prozesua aldatu egiten dugu urtez urte. Eta orain autore ardo bat atera dugu, Proguainen aurkeztu genuen, Delirio du izena. Mahatsa oso aukeratuta dago, eta mahastien data zehatza ezpadakigu ere, 112 urtetik gorakoak omen dira. Beraz, kasu honetan erreserba handi batez ari gara hitz egiten. Ainoa eta Jaione oso ondo moldatzen dira upategiko zeregin ugarietan. Belaunaldi errelebua baino askoz gehiago ziurtatzen dute biek. Haien implikazioari esker eta eskualdeko beste gazte askoren implikazioari esker, ardoaren mundua ulertzeko era paregabe honek bizirik iraungo du. Mahasti bakoitzaren zaintza, ardo prestaketa, horrek guztiak berekin dakartzan kultura eta tradizioak, Arabako Errioxaren nortasun ikurrak dira. Egia esateko erantzukizuna benetan handia da. Araba Errioxan gure abizena oso ezaguna baita. Gure eremuan oso ezagunak gara, eta orain atzerrian ere ezagutzen gaituzte. Gure ardoak Moskuko plaza gorrian 10 urte daramatzala aitonari esatea, erantzukizun handia da, baina aldi berean adoretu egiten gaitu gehiago ikastera. Ardoaren munduak harrapatu egiten zaituta. Gehiago jakin nahi duzu, gehiago eta korapilatsua da. Baina maisu onak ditugu, gure gurasoak, haiek dena irakatsi digute, mahastitik hasita ardoa bezeroaren maila iristen den arte, beraz, oso irakasle onak ditugu. Abra elkarteak tresna berri bat jarri du upategien esku. Erabili nahi duten enpresa txiki eta ertainek, euren upategien eraginkortasuna eta errentagarritasuna areagotzeko aukera izan dezaten.